Erabiltzen ez duzun gauza asko alduzu soberan etxean? Behar ez dituzuenak honek hartzen dituzu botatzera. Ba ez bota, agian horbaita gustoko izango ditu. Gainera gu lagundu altzaitzazkegu, web horri bat sartu dugu horretarako. Etorri eta erakutsiko dizugu. Kaixo. Zein da zuen lana? Hemen web horreko posta elektronikoa begiratzen dugu. Ia egunero egiten dugu. Ezke behar garraska da posta gurekin harremanetan jartzeko. Gauzak ondo azaldu, bestela ez dute zer ulertuko. Lehen da bizi zehose beran duen pertsonak argazki atera eta guri bidali behar dugu. Guk postan jasotzen dugu eta karpeta batean gordetzen dugu korreo helbidearekin batera. Gero gure beste talde batek erabiltzen ditu web horriro egotzeko. Begira, honek pelutxo bat bidali dugu. Erakutsi, zein polita. Ez daztu karpetan ondo gordetzea, Bai, lasai. Bela barkatu baina jarraitu dut behar dugu postarekin. Agur. Ara besteak, langile itxura dute. Kaixo langile. Kaixo. Eta zuen lana zein da? Guk web horria berak kudeatzen dugu. Wixekin sortu dugun web horria. Eskolako informatikako irakasleak hasieran lagundu zigun web horria sortzen, baina oraindik bakarrik egiten dugu dena. Lehendabizi postaren taldekoak karpetan gorde dutena begiratzen dugu, eta gero web horrera igotzen dugu. Begira, hemendik kontrolatzen dugu igoera. Gauzak trukatzeko bozgunetan dauzkagu sailkatu. Postailuak, elektronikoak, kiroleskoak, liburuak eta komunikoak. Azteko bost atala hauekin nahiko dugu. Baina gehiago pentsatu beharko genuke zerbait gehiago jartzeko. Bost atala hauekin ondo goaz. Eta jendeak zer egin behar du gauzak ematuko edo eskatzeko? Azalpena web horrian jarrita euskago, begira. Baina dena posta elektronikoz egiten da, bai eskaera, bai eskaintzak. Erraza benetan, beno zer gilanean. Propaganda handia egin behar diogu gure web horriari jendea ezagutzeko. Hemen dugu udaren tabira lanean. Bai, guk eskolako ikasle eta familia guztiei zuzentzen diegu gure webaren propaganda. Ezagutzen duzuen QR kodea erabiliz pegakinak egiten ditu. Horrela edozein tokitan itsatsi daiteke eskola izateko, kuadernoan, motxilan, soinean, edo hemen. Ara, gizon iragarkia guapo nago ez da. Amore ona, beno zer gilanean. Ikusi duzuenez, soberan dituzuen gauza guztientzako web horria proposa sortu. Bizila